Ahotsu munduan zehar. Gure ahotsu bere logelan zegoen, aldizkari bat irakurtzen. Aldizkarian munduko 4 herrialderi buruzko artikulu bat zegoen. Artikuluko argazkiak moztu eta bere logelako horman itsatsi zituen. Beranduago konturatu zen, inoiz ez zela Euskal Herritik atera, eta munduari bira bat emateko gogoa zuela. Loiun argazkina hartu eta bere lehenengo abiapuntura joan zen, Parisera. Parisen Eiffel dorrea eta Louvre museoa bisitatu zituen. Louvre museoan Mona Lisa kuadro ospetsua bisitatzeko aukera izan zuen. Croissant gotxo bat jan ostean, Italiara abiatu zen. Erromako mapa lortu zuen, eta han Koliseoa ikustera joan zen. Beranduago, Italiako beste hiri ospetsu bat bisitatu zuen, Pisa. Hango dorre okertuan argazki bat atera zuen. Ondoren Egiptora bidaiatu zuen, eta han esfingea eta piramideak bisitatu zituen. Piramideetan, gia jator batek piramideak nola egin ziren azaldu zion. Ahotxuk erabaki zuen, jada, urrunago joateko garaia zela, eta Txinara joan zen. Han, hiri debekatua bisitatu zuen. Shaolin gidak esan zien, 980 eraikin zeudela eta 612 urte zituela hiriak. Horrez gain, harresi handira ere joan zen. Bazenekiten harresiak 21.200 kilometroko luzera duela? Azkenean, iritsi zen etzera bueltatzeko unea. Bidaia polita izan zen, eta ahotsuk bizitza osorako oroitzapenak bildu zituen. Hori bai, konturatu zen etxean ere oso ondo egoten zela, eta gozo ohean sartu zen. Baina ahotsuren bidaiak ez zirenan bukatu. Ohean sartzean, azken herrialde batekin egin zuen amets. Keniara zijoan, safari batean. Eta han, lehoiak, elefanteak eta jirafak ikusi zituen. Hori bai erosoa, ohetik atera gabe beste herrialde bat ezagutzea.